jardun bat egunerokoan, eta hori guzti hori nolabait modu sailkatuan eta ordenatuan eraman, kudeatu eta laguntzeko tresna bat da. Gutxi gorabehera. Edozein lan eramateko, erakunde batek daukan edozein lan, hasi kontabilitatetik, lan komertzialetik, erosketak, ekoizpena, pertsonen kudeaketa, edozertarako ia lagundu dezake, eta malgutasun handia ematen dizu, zuk zeuk behar duzun atal zehatz horretan soilik laguntzeko. Eta behin, informazioa modu sailkatu batean edukitzeko, ikastaroaren hasieran aipatu dugu, nola guk prehistorian fakturak eta Word batean sortzen genituen, eta hori informazioa atera nahi badugu, datuak atera nahi baditugu, azterketa minimo bat egin, zein da gure bezerorik handiena. Zein da gure fakturazioaren evoluzioa, ze sektoretan fakturatzen dugu gehiago. Hori guzti hori adibidez fakturazioan modu sailkatuan egon behar da gordeta, eta modu bezalako ERP batek lagundu dezake. Baina ez soilik fakturazioa, beste jardun guztia, dela komertziala, dela ematen diren ikastaroak, hori guzti hori horrelako tresna batean badukagu, erraztu dezake kudeaketa bera. Ordu ikastaroaren izenburuan jarri dugu erakunde txikientzako ERP bat dela, baina berez bere anbizioa handia da, ibertara ematen du. Eta orduan bere aspirazioa edo litzateke sistema komertzialak, programa komertzialen pare iristea, SAP bat, edota Microsoftena, edota BAM baten parekidea izatea nahi du. Bide hori egiten ari dira, eta ikusten ari gara azkenengo urteetan asko gazten ari da proiektu bat dela. Eta software libretik izan da, aipatu dugu ikastaroan, software libre hori kakotxartean hartu behar dela Oduren kasuan, baina posgarria da horrelako ekimen bat egotea. Oduk badaukalako horrelako bi aurpegi dauzka, alde batetik software libreko ekimena da, baina atzean dagoena enpresa bada eta bere proposamen, bere eskaintza komertziala ere hortik dijoa, bere zerbitzuak saltzera Oduren gainean, eta Oduren berzio batzuk ere horretekoak dira. Orduan horregatik batzuetan kakotxartean jartzen dugu software librearena, bada software librea eta dauka gauza positibo bat, eta da erosten ari garena da programa bat eta lanordu batzuk. Ez gabiltza lizentzia bat ordaintzen, hor baimen bat erosten dugu. Hemen erosten dugu Oduren erabilpena bera, programa bera, implantatzen digutenen lanorduak eta datuen buru jabetza gureak dira. Ez Alemanian egon daiteken enpresa handi batena eta etzi ustea nahi baldin badugu enpresa hori, haien eskuetan gaude. Eta Odurekin aukera hori badaukagu. Hornitzaiez aldatzeko ere, zu gaurko bizitasekin hasi zaitezke eta bihar beste enpresa batekana joan. Odurekin hori errazagoa da. Hori da, ikastaroaren hasieran hitz egin dute eta Laios eta Lakariko Amaia eta Leirek eta kontatu dute euren esperientzia, nola Lakari da denda bat eta beste jan munduaren alorrean eskaintzen dituen zerbitzuak, hortik hasi zirela bideratzen eta euren esperientzia konpartitu dute gurekin eta uste oso desgarria izan dela. Ez da izan behar tailer bat soilik horrela instalatzen da, bizik dagoen zerbait dela eta aplikatzen dena.